gaur gainera gurekin Idoia Mendia, sozialisten idazkari nagusia, egunon. Egunon bai. Ongi etorri. Zer moduz? Eskerrik asko. Oso ondo, urte berrion. Bueno, ba pentsatzen dut pozik egongo zarela, Patxi López kongresuko presidente zan ikusita. Ba bai, bai. Ikusten dut oso izendapen aproposa dela. Batez be, ba, hemen Euskadin daukagun politikagintza ba, beti oso anitza izan delako, ez? Eta guk ohituratuta gaude akordioak egiteko, gauzak bidean usteko akordio horiek lortzeko, guk beti horrela egin dugu politika hemen Euskadin, ez? Alderantziz Espainian orain ohitu egin behar dira, aro berri honetan hainbat ba, bueno, alderdi gehiago eukiteko eta alderdi potenteak, ez? Orduan nik uste dut hor, aro honetarako Patxi oso aproposa dela. Bueno, azertu dezakegu Patxi López bertan presidente jarri izanak atzetik izan duen akordioak zer ekarriko duen, baina anekdota gisa eta galdetu nahi nizuke, zein zure iritzia Carolina Beskantzaren umea dela eta hemen aipatu dugu sortu den polemika edo izan diren adierazpen guztietan zein litzake zure ikuspuntua? Bueno, nik alde batetik ez bakarrik geratu behar gara Carolina Beskantzaren anekdotan, ez? Umearekin, baizik eta atzo ikusi genuen parafernalia guztiarekin, ez? Nik uste dut formak garrantzitsuak dira, baina kongresua, senadua, Eusko Legebiltzarra, erakundeak ez dira antzerki bat, ez? Egia da politika dauka asko eszenifikazioarekin, eszenifikazio eta forma garrantzitsuak dira, baina baita ere zertarako soa zara, ez? Eta ara joan behar zara erreforma sakonak egiteko, behintza sozialistak ara joan gara erreforma sakonak egiteko, eta akordioak lortzeko, Espainia ezberdin bat lortzeko, ez? Ikusiko dugu ia talde berri horiek zarata handia egin dutenak lehenengo egunean, ia gero zer egingo duten urrengo hilabetetan, ez? Carolina Beskantzaren kasuan, ba, bueno, nik ama izan nintzen, legebiltzarkidea izan nintzenean baita ere, eta nire garaian adibidez ez geneukan ezer inolako posibilidaderik kompatibilizatzeko gauza biak, ez? Gero etorri ziren Arantza Quiroga, Natalia Rojo, eta baita ere Aintzane Zenarrok, eta legebiltzarra ipini zuen medio, ba, bueno, zukan umea ukiteko, eta aldi berean legebiltzarkide bezalako lanak egiteko. Zure garaian ez egon ez aurtzein degirik ere, edo horrelakorik. Ez da, pañalak aldatzeko modurik ere. Ez, ez, ez. Eta nik hemen nik uste garrantzitsuena da erabakiak hartzea gai honetan. Eta erabakiak hartu behar dira kongresuan, ez bakarrik umea eramaten kongresura, baizik eta araudiak ipintzen. Eta nik uste dut egin behar duguna da ordutegiak aldatu. Ordutegiak aldatu eta ba, bueno, gizonaren papera baita ere erakunde publikotik bultzatu. Ez? Ze azken finean emakumeak lan mundura atera gera, baina gizonak ez dira bete-betean sartu etxeko lanetan. Eta hori horrela da, eta hori da guk saiatu behar garena aldatzen. Bueno, eta mamiari helduz akordioa izan zen. Akordioa izan zen Partido Popularra, Ciudadanos eta Alderdi Sozialista, bain justu Kongresuko mai hori eratzeko. Horrek nolabait egunkari batzuek edo azpimarratzen duten moduan edo gobernu progresista, komilartean, izan zitekeen bati, alegia PSOE eta Podemos egin zizaken den akordio bati, bidea ja erabat itxi dio? Bueno, utziko didazu azalpen bat emanez, eta da, hemen Euskadin egin ditugun akordioak maiak martxan ipintzeko legebiltzarretan eta batzorde orokorretan, hiru lurraldetan, olako akordioak izan dira askotan. Eta askotan, lortzeko maia martxan ipintzeko, ez dira akordioak talde parlamentarioen artean heltzen, baizik eta, ba, bueno, batzutan zuk ez duzu aurkezten hautagaia eta zuk utz zuri bozkatzen duzu eta bestearen hautagaia ateratzen da. Eta hori da egin dena Espainiako legebiltzarrean. Guk Alderdi Sozialista ez du inolako akordiorik Alderdi Popularrekin lortu, baizik eta Ciudadanosekin, horrezagaitik Ciudadanos alde bozkatu zuen. Eta zer egin zuen Alderdi Popularra? Ba, bueno, konturatu zen, leloa ez delako, galduko zuela lehenengo bozketa. Eta lehenengo argazkia legegintza berrian izango zen
Alderdi Popularra galtzen duela botazio bat, ez? Eta nik uste dut horrezagaitik mugitu ziren oso harin eta erretiratu zuen euren hautagaia eta, ba bueno, zuriz bozkatu baimendu zuten Patxi López irtetzea presidente bezala eta horrela lortu zituzten hirukide mailan eta, bueno, orain beste momentu politikoa batean gaude, ez? Atzoko momentua zen mailak konstituitu eta gaurko momentua da, ba bueno, Senatuko presidentea eta Kongresuko presidentea erregearekin bildu eta erregea izendatu ia zein izan behar den, nork izan behar den, ba lehenengo pauso eman behar duena gobernu bat formatzeko eta agian izango da Mariano Rajoy bozkatuena izan delako, ez? Baina ikusiko dugu zer jasotzen den urrengo egunetan. Nik uste dut Alderdi Popularra ikusita bere trajektoria eta nola ez dauka inungo elkarrizketarik, ba gainontzeko alderdiekin oso zaila aukiko du gobernu bat formatzea. Eta guk prez gaude testigoa hartzeko eta progreso gobernu bat aurrera eramateko. Uste dugulako Espainia erreforma sakonak eduki behar dituelako eta baita ere politika ekonomikoa eta politika sozialak aldatu behar dira eta hortarako saiatuko gara eta hortarako Pedro Sánchez saiatuko da behin eta berriz talde parlamentari guztiekin hitz egiteko gobernu hori lortzeko, ez. Beraz, nola ikusten duzu, nola entzun dituzu Pablo Iglesiasen adierazpenak azken orduotan? Gauza gogorrak esan ditu, los tres del búnker esateraterako, kabalgan, horrelakoak bota ditu oso gogor, eta oso sarre baita ere senatuan Euskal Herri Jeltzaleari mailan leku bat sozialistek eman diezuelako, azken batean. Alde batetik, Podemos ulertu behar du kanpainaia pasatu dela. Kanpaina pasatu da, ez gaude kanpainan. Egia da, eurak oso interesatuak daudela gobernua ez egotea eta berriro kanpaina egotea eta hauteskunde orokorrak, ez? Ze euren helburu bakarra da PSOE irabaztea, ez Eskumari irabaztea, ez Espainiako gobernua aldatzea baizik eta lehenengo eta behin PSOE irabaztea eta PSOEren lekua okupatzea. Hori da euren helburua eta hortan daude. Orduan, eurak ipintzen dute hiritarren interesen aurretik euren interesa partikularrak, euren alderdiaren interesak eta nik hori ez dut ikusten inondik inora, ez? Eta ez nago baterea doz. Eta bestetik eurak azaldu beharko dute zergaitik nahi dute aurka egin kongresuaren mai anitzago baten aurka egin ez dutelako baimendu lau talde parlamentarioa izatea, ez? A ber, kongresuko erregalamendua ez du bermatzen lau talde parlamentarioa izatea, baina hori lortzeko lehenengo eta behin maia konstituitu behar duzu eta gero ponentzia erregelamendua aldatzeko eta hortan sartu, saiatu aldatzen erregelamendua eta horrela, ba bueno, bidean egongo zara lortzeko zuk nahi duzuna. Baina lehenengo eta behin da maia konstituitzea. Orduan eurak egon dira alde batetik preso daukaten konpromisoekin, ba bueno, Galiziako talde politikoekin akordioa egin dutelako, Katalunian eta Valentzian. Eta preso daude akordio hoiekin. Eta bestetik, nik uste dut, ez gaudela kanpainan. Eta hiritarrek behar dutena da politika egitea, erabakiak hartzea, ekonomia aldatzea, eta bertan bera ustea hainbat eta hainbat lege ipini direnak martxan pasada legealdian, adibidez, erreforma laborala, ez? Bueno, Pablo Iglesiasek dion bezala, eta nik ezakit, El País egunkariak eta egunkariak ere El Show de Podemos eta horrelakoak aipatzen dituzte, ez da? Mariano Rajoy porrotite bat dimodu bere gobernu osaketan, eta aldiz, zuek Podemosekin eta gainerako indar aurrerakoiekin posibilitzaken alternatiba batean porrot egin ezkero, hauteskundeetarako bideri baino ez litzake geratuko? Guk saiatuko gara eskenatoki hori ez eukiteko, ez? Eta hortarako, guri tokatzen zaigunean gobernu bat osatzea, gure eskaintza izango da, erreformak egitea Espainian, ez bakarrik konstituzioaren erreforma, baita ere lege elektoralaren erreforma, eta hortan Ciudadanos interes handia esan du daukala. Baita ere erregenerazio demokratikoa lortzeko
ba, erreformak ere egon behar dira, eta ez bakarrik konstituzioaren eskutik, baita ere nik uste dut legeak egon beharko direla, edo neurriak ipini beharko direla, korrupzioari aurka egiteko eta burrukatzeko, eta bestetik nik uste dut Podemosekin daukagula amankomunean agenda sozial eta ekonomiko bat. Orduan, badaude mimbreak akordioa lortzeko, borondatea euki behar da, orduan guk borondatea daukagu. Eta uste dugu lor dezakegula, baina bueno, ez bagaude bakarrik, ez? Behar ditugu beste alderdi batzuk. Bide lagunak, ezakit? Bueno, ba, egunkari batek, La Razón egunkaria, beste gaur atal lerroburu nagusi bezala dakarrena da, Sánchezek zubiak eraiki nahi dituela, Puigdemontekin, eta beraz, deitu egingo diola. Badago Kataluniako prozesua berbideratzeko itxaropenik, modurik, momentu enten, nola ikusten duzu? Guk ez dugu galtzen itxaropena, ez? Guk uste dugu milaka katalanak daudela Katalunian nahi dutela beste Espainia ezberdin batean jarraitzea bizitzen, ez? Eta hortarako guk daukagu proposamen bat, eta gure proposamena da konstituzio aldatzea, konstituzio federal bat egitea, erosoago sentitzeko Kataluniako hiritarrek, eta hortan saiatuko gara aurrera eramaten gure proposamena. Baina zerbait edo zer gauza azten egiteko behar duzuna da elkarrizketa, ez? Elkarrizketa politikoa, eta nik ez dudana ulertzen inondik inora da, esan duena Mariano Rajoyk, ez? Nik ez dut ez zoriondu, ez itzegingo, ez deituko Kataluniako presidenteari. Hombre, nik uste dut hori elkarrizketa instituzionala beti existitu egin behar da, eta nik oso ondo ikusten dut Pedro Sánchez esan duena deituko dio dela eta berarekin hasiko dela hitz egiten. Horrela egiten dira gauzak, horrela egin dira iraganean. Behin da berriro, aurpegiratzen zaizue sozialistei, konstituzio federal hori aipatzen duzuenean, edukinik gabeko proposamena dela. Ez dakiz zergaitik, guk idatzita daukagu, eta ereduak dituzu Europa mailan, ez? Hor daukazu Alemania adibidez, federalismoaren eredu bezala, baina noski Espainia ez da Alemania, eta guk gure ñabardurak ditugu, eta adibidez guk federalismoa asimetriko baten aldekoak gara, ze hemen Euskadin daukagu gure berezitasunak, eta ondo funtzionatzen dute, eta jarraitu egin behar dira. Kontzertu esateraterako. Kontzertu ekonomikoa adibidez, ez? Eta orduan guk gure zaugarriarekin behar ditugu federalismoak ematen diguten tresnak gure tirabirak konpontzeko eta bideratzeko, hori da federalismoa. Blindatzeko eskumenak, estatuaren borondatea denon artean adosteko, Europako presentzia baita ere behin betirako konpontzeko baita ere, seguk daukagu eskumen esklusiboak, eta ez dago ondo bideratuta nola gaude han eserita Bruselasen, erkidegoak estatuarekin, ez? Orduan, hainbat eta hainbat gauza daude konpontzeko, eta gainera erabilgarriak izango litzatekela konpontzeko tentzio territorialeak agertzen direnean, eta normala da agertzea. Eta agian hemen gure herrian are gehiago daukagu alderdi abertzaleak, ez? Orduan, bueno, guretzat oso tresna garrantzitsua da, eta erabilgarria. Hain justu, bihar abiaraziko da legebiltzarreko autogobernu batzordea, aspaldian erdi ezakit da, erdi kiliko lo, edo erdi hiltzatere ematen zuten abatzuek, proposamenak bertan sartu dauzkatzue, zitxaropen daukazu bertan, ezakit, nolabiteko adostasun sendo batera iristeko? Bueno, begira, ezen gure legealdiaren helburu autogobernua, ez? Guk hasi genuenean legealdi hau, guretzat gure helburu nagusienak bi ziren, batez be, alde batetik krisiari aurre egitea eta konpontzea hiritarren arazoak eta zauri krisiaz utzi dituen zauriak zaintzea eta konpontzea, eta bestetik erreforma, barruko erreformak egitea, ez, udallegea, eta eraman genuen udallege bat hasieran, bertan bera utzi zituzten EH Bilduk eta PNV-ren artean, orain daukagu udallege bat tramitazioan Eusko Legebiltzarrean, eta hori da garrantzitsua, konpontzea udaletzen
bizia, eta baita ere lurralde historikoaren legearen erreforma. Horiek ziren gure helburuak, ez? Nola modernizatzen dugu gure herria barrutik, hobe funtzionatzeko, eta nola konpontzen ditugun hiritarren arazoak. Baina, bueno, PNV-ek esan zuen, eta Urkulluk bere kanpainan eta bere inbestidura diskurtzoan esan zuen, ez bakarrik esan zuen oso eje nagusia izango litzatekela bere legealdi honetan autogobernua eta estatus juridiko berria, baizik eta esan zuen baita ere, eta gogora nahi dut, 2015ean bozkatuko genukela kontsulta bat, estatus juridiko horri buruz, ez? Pasatu da 2015, eta ez dugu ez bozkatu, ez ezer euki mai gainean, ez? Guk ados agertu genuen, aztertzeko autogobernua, ikusteko ze utxuneak euki ditu, ze erroreak egin ditugu urte hauetan, hau da, balantze bat egiteko, eta baita ere proposamenak egiteko, etorkizunean, estatuto berri batekin, zer egin behar dugu, iraganeko erroreak berriro ez egiteko, ez? Hori da guk agertu duguna, baina uste dugu gobernuaren txanda da, Urkullu dana ikusita, talde guztien paperak ikusita, propuesta artikulatu bat bihali behar du legebiltzarrera, zerbait probetzuz nahi badugu atera legebiltzarretik. Nik ez dudana ikusten inondik inora da, azkenengo urtea, pasatzea, subasta proiektuetan talde parlamentarioak, ez? Talde parlamentarioak beste lanak dauzkagu. Guk, gainera, legebiltzarrean eserita gaudenok, gure bete beharrak egin ditugu. Hau da, ponentzia eskatu digu paper bat, papera egin dugu, hainbat eta hainbat txostenak eskatu ditugu talde parlamentarioak, daude legebiltzarrean, etorri dira ponentzitik pertsona oso interesanteak eta adituak autogobernuari buruz, hitz egin dute, euren ikuspuntua eman dute, horri guzti horrekin egin behar duena gobernua da proposamen artikulatu bat egin eta bialdu. Eta nik esaten dut, zuk hori hain garrantzitsua bazen, zure proiektu politikoan legealdi hontarako prestatu aukiko duzu, ez? Behintzat zirriborro bat eukiko duzu Jaurlaritzan, ez? Nik behintzat horrela ikusten dute gaia. Orduan nik uste dut orain gobernuaren momentua dela eta Urkulluren momentua. Gure solaskidei itzaman nahi nik, noskiz, seguru zurekin itziteko desiatzen dela, baina galdetu nahi dizut, Madrilen segura auzia deitu den horretan, 34 kausatuk lortu duten akordio hori, edo beraien defensak lortu duten akordioa, hau bete eta Manos Limpiasekin bezalaz eta fiskaltzarekin, banolabait, gartzela saiesteko. Zekin, nola ikusi duzu, nola sentitu duzu akordio hori, eta baita aurreko gunean Rufi Etxeberria sortukideak egindako proposamen hori presoei, nolabait, beren estatusa edo beren jarduera aldatzeko. Bai, bi hito garrantzitsuak izan dira, ez? Alde batetik Rufi Etxeberriaren hitzak eta bestetik atzokoa, ez? Atzo ikusi genuena, ze esan behar da, nik uste dut, pauso bat dela, eta pauso importantea, ez? Beti eskatu diegu, Ezkerra Abertzalekoei, legedia onartzea, eta onartzea egin duten kaltea, eta hori da egin dutena, ez? Eta agian konturatu dira, presoen irteera ez dela etorriko mai politiko batetik, baizik eta Espainiako legeditik, ze beti esan dut nik, Espainiako konstituzioa bere 25. Artikuluan oso argi esaten du. Gure zuzenbide penala, beren helburua da gizarteratzea, ez? Gure zuzenbide penala ez du nahi presoak eukitea kartzelan bere bizitza osoa edo bere kondena osoa, bizik eta, pausoak eman eta prestatzea pertsona horiek kaleratzeko, ez? Orduan, nik uste dut garrantzitsua dela atzokoa, bai. Ikusiko dugu gero nola evoluzionatzen duen gainontzeko presoekin, baina, bi gauzak lotzen baditugu, gaude, pauso bat, eh? Garbine. Nik bi galdera laburrak egingo nizkioke, Mendia Jaunari doiari. Bata, atzo hortik hasteko, atzo ikusitako panoramian naiz eta diputatuen kongresuan 140 emakumezkoak izan,
karguak, bueno, presidentea, izendatu den presidentea gizonezkoa da, eta alderdi sozialistaren talde parlamentarioak izendatu ditun bi karguak, bozera malea eta baita ere idazkarien orokorra edo, gizonezkoak dira. Hori, ez dakit nola ikusten duzun, hori batetik. Eta, bueno, eta gobernurako hautagaia ere gizonezkoa izango da noski. Eta bigarren galdera, bueno, zera, aldaketa aldarrikatzen ari da une honetan estaturako, eta ikusita eta jakinda hemen alderdi sozialista, Euskal Alderdi Sozialista Euskadiko Ezkerrak EAJ-arekin daukan ituna, itun egonkorra, ez dakit nola ikusten duzun panorama hauteskunde ekonomiko, autonomiko eta gero. Hau da, hemen ez da aldaketaren beharrik, edo iruditzen zaizu beste mundu batean bizi garela, hemen politika berririk ez da beharrezkoa, ez dakit, nola ikusten duzun zeuren burua kokatuta hor. Norbaitek Oasis Basko ere akuinatu nahi izan zuen, ez dakit. Bueno, Oasisak lehortzen dira, Emakumeak beti zaitasunak euki ditugu, ba, bueno, burua sartzeko edo zein lanetan, ez? Eta zuk oso ondo ezagutzen duzu hori, naiz eta funtzio publikoan, ba, bueno, errezagoa da, ez? Eta gure almenak hor, ba, bueno, ekitatiboki neurtzen dira. Baina, bueno, guk PSOEen pausoak eman ditugu eta lege elektoralean ba, bueno, proposamen bat egin genuen, eta baita ere Eusko Legebiltzarrean, Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetarako legea orain dela gutxi eztabaidatu eta aprobatu egin da modifikazio bat Legebiltzarrean, eta guk eraman genuen proposamen bat zerrenda kremaiera izateko, eta guk PSOE hori eramaten dugu gure estatutuetan, eta horrela egiten dugu zerrenda guztiak. Bakarrik lortu genuen EH Bilduren babesa, eta PNV, PP eta UPyD aurka bozkatu zuen, ez? Pausoak eman behar dira, pausoak ematen dira, nik neuk hemen, ba bueno, alderdi sozialistaren buru bezala agertzea, ba bueno, nik uste dut baita ere, aro berriaren ba bueno, sintoma bat da, eta egindana Madrilen da jarraitzea, ba bueno, Antonio Hernandoren lanarekin, posik daudelakoan, eta Senaduan Oskar López. Eta gila da Patxi López, ba bueno, gizona bat da, baina nik uste dut ez dira... Eta idazkaria ere gizona, ez dakit hain izena, baina gizonezkoa. Idazkaria, bai, Andaluziako kide bat da, bai. Bueno, nik uste dut... Eta nik behintzat beti egin dudanean nire ekipoak, nire taldeak, lantaldeak beti bilatu ditut pertsonaren ezaugarriak kontuan izan da, ez? Euren balioak. Eta nik uste dut hori izan behar dela izpidea eta kriterioa, ez? Zeintzuk dira zuren balioak lan bat egiteko. Eta hori da mugitzen gaituena. Eta Emakume pilo daukagu leku askotan ardura handiekin, ez? Eta beste galdera ez egin duzu hauteskunde gure hauteskundetara begira. Noski guk beti pentsatu dugu alternatiba bat egon behar dela eta egon behar da eta dagoela, ez? Zerraitik esaten du guk egin genuen akordioa EAJ-arekin ezen EAJ-ari babesa emateko edo gobernuari babesa edo egonkortasuna emateko, baizik eta hiritarrentzat politikak egiteko, ez? Oso momentu kritiko batean geunden, eta oso garrantzitsua zen jarraitzea politika sozial batzuekin eta infrastruktura estrategiko batzuekin, eta fiskalidadea aldatu behar zen, eta ba, bueno, murrizketak saiestea, ez? Ze Urkullu etorri zenean gobernura, ba, hasi zen 1.500 milioiko murrizketa batekin, proposamen batekin besopean, ez? Orduan, hori guztiari aurka egiteko, ba, hori izan da gure lana eta gure izpide legealdi honetan. Eta nik uste dut lortu ditugula ito oso garrantzitsuak, ez? Adibidez, farmaziako konpensazioa lortzea Euskal Hiritarrentzat, hori izan zen gure helburua gobernuan ginenean, eta lortu genuen oposizioan. Udal etxe bizitza legea, hau da, eskubidea bezala lortzea etxe bizitza bat eukitea, hori izan baita ere oso garrantzitsua, edukazioaren garrantzia jarraitzea ipintzen, eta ez beste gauzetan ibiltzea, hau da, hori izan dira gure helburuak, eta nik uste dut
alternatiba bat oso argi dagoela nazionalismora eta EAJ-ari, ez? Eta guk alderdi sozialista gara, eta hortan egongo gara urrengo baina adibidez barkatu dugu. Horrelako saiorik ez da egin adibidez Gipuzkoako diputazioan beste gehiengo bat lortzeko besterik gabe. Baina sartu dugu gure programa elektorala. Bale, baina azkenen gehiengo bat osatu da eta ez beste bat. Ja, baina garrantzia da non ipintzen duzu, non kokatzen duzu garrantzia, edo zeinekin edo zertarako, eta guretzat garrantzitsuena da zertarako. Bueno, amarra jota dauzkagu, baina, Niko, galdera edo reflexioa. Hildo oso bat zabaldu da. Nik estatus berriaren eztabaida ponentzien inguruan, alderdi sozialistak aspalditik dabil bere planteamendu federalista edo federal horrekin, horren inguruan markatzen daube bai konstituzio balizko aldaketa bat. Egia da, eta nik uste dut iritzirik edatuena da, oso gutxik zuen partidon espaita ezagutzen dute, zehaz mehaz polako proposamen horren zera funtsa eta ze aldaketa suposatzen dauen. Eta zuen proposamena apur bat ezagututa lerro nagusiak legebiltzarrian, ez da ikusten nola txertatuko litzateke estatus berri hori elkarte autonomorako, estatu federal baterako. Nola, zergatik ez duzue probestu benetan azaltzeko estatu federal bat zer den, eta zergatik ez duzue probestu txertatzeko elkarte autonomoa estatu federal batetan zuen proposamen honekin. Berbain jo zuelako, aldaketak egin behar diela, oberako, ez egizek, baina benetan arkitektura federal horren baitan ez duzue azaldu, zergatik. Zergatik ez da gauzatzen behingoz planteamendua, alderdi sozialistan planteamendua eta ikustarazteko nondik nora doian. Gure planteamendua konkretatuta dago, eta dago Granada txostena deitzen dena. Baina harinaz, ponentzien baitan... Eusko Legebiltzarrea ez da lekua, eta esan eguk bi eskenatoki ipini ditugu txosten horretan, ez? Eta da, alde batetik, egiten badugu, bueno, egiten dugu konklusio batzuk ponentziaren evoluzioari buruz, eta zer ikusi denan, eta utxuneak ikusi dira autogobernuaren zehar, 50 urte hauetan. Baina, etorkizunera begira, bi eskenatoki ezberdin ipintzen dugu txostenean, alde batetik. Orain daukagun konstituzioarekin, zer jaso dezake, eta guretzat, zer egin behar den estatuto berri bat, hobe bat lortzeko, eta da, lehenengo, konstituzioa erreformatu, eta gero, estatutoa berri bat egitea, ez? Eta referentzi orokorrak egiten ditugu konstituzio federal bati buruz, konkrezioak dauzkagulako beste txosten batean, eta gainera Eusko Legebiltzarrea ez da izango inoiz markoa olako erabakiak hartzeko, ez da, kongresua. Orduan guk gure proposamena pasadan legealdian aurkeztu genuen kongresuan, nahiz eta bertan bera utzi alderdi popularra aurka bozkatu zuelako, eta esaten dudan moduan daukagulako idatzita eta zehaztuta Granadako dokumentoan orain dela ja lagurte, ez? Amarrak eta bost minutu dauzkagu. Katalunian momentu enten konsellari berriak kargu hartzen izango dira, horrela ibilbidea ikusiko dugu noski. Badago zer itzena, badago zer aztertua, Idoia Mendia. Eskerrik asko. Ez dakit, azkar bat erizan, ez dagoela berriz ere aukera, aztertzen jarraitzeko. Nahi duzunean. Eskerrik asko, nola ez. Zuri, agur.